Gaurko egunez, udaletxe parian bildu gara, pasaden astean, martxoak 26, 60 urteko pertsona bat hiltzala Barakaldon salatzeko, hau kalean bizi izan pertsona bat zan, eta ja azkenengo 4 urteotan hirugarrena dugu, beraz argi eta garbi dago, gabezi hauek eta batez ere negu partean hotza dugularik inguruan, etxe bizitzarik ez edukitzearena, klabe garrantzitsua dela, pertsonen bizitzarako. Ez da kasualitatez, azkenengo urteotan, holakotan, jendea hilik agertzea. Eta, bueno, hau ez denez Ukrania, uste dugu, beharko litzatekeela gauza hori konpondu, eta oso horreza da. Azken finean, hauek guztiak, kalean dauden jendeak, eta gaur egunean 30 pertsona daude kalean bizi dienak Barakaldon, behar dutena da, enpadronamendu bat, gizarte laguntzak jasotzen hasteko. Eta hori da, azken finean, udaletxeak beti ere oztoporik handiena ematen diena, enpadronamenduarena, beraz ez dugu lertzen, nola ikusirik jendea, kaletan, hiltzorian dagoen enean, udaletxea bere kontuekin jarraitzen duen. Oraintxo ere denuntzia bera, eta egun batean aber nori, baten bati, alkatesari adibidez, buruan argia asomatzen zaion, eta erabakitzen duen gauza hori aurre egitea.